Gaur, hemen elkartu gara, espero genuen moduan, azkenean desalojo eguna iritsi zaigulako. Uztailaren 19irako ezarri da zentroko gaztetxearen desalojo data. Gure ustez, beharrezkoa izan da aldaketa. Egungo egoera basatiaren aurrean, egonezin sozial eta politikoa pizteko beharrezkoa du zentroko espazioa gazte asanbladak. Gaztetxea bizirik egon den urte eta erdi honetan, hainbat izan dira bertan egin diren ekimenak, eta handia izan da herriko gazteongan sortu duen ilusioa eta ireki dizkigun aukerak. Baita herritarrengandik jaso dugun babesa ere, bai ekimenetan parte hartuz, bai behar izan den momentuetan babesa adieraziz. Hasi umeen ekintzetatik, pasa hitzaldietatik, oinarrizko elikagai eta produktuen biltegi izatetik eta kontzertuetara. Bide honek, herritarren babesi gabe, ez zukeen zentzurik izango. Eskerrik asko, eraren batera edo bestera espazio honi bizitza ematen lagundu diguzuenoi. Baina diru gozeak eta jabetzak agintzen duen gizarte honetan, legea jabetza pribatua defendatzeko dago egina. Eta hori da desalojo data honek erakusten duena. Hedabideetako hitz politek eta promesa faltsuek bide laburra dute. Ezarrita dagoen orden soziala zalantzan jartzen denean soilik ateratzen dira hitz egitera agintari politikoak eta eliza. Bitartean, txintik ere ez. Beharrezko bide legal guztiak erabili dituzte gu gaztetxetik botatzeko eta ekonomikoki zigortzeko. Behin eta berrez esaten aritu gara, momentu hau helduko zela, eta hala eta guztiz ere, egoerari aterabide bat emateko zerbait egin zezaketenek ez dute ezer egin. Beraz, zuzenki salatzen ditugu, eraikinaren jabe den Eliza Katolikoa, eta gaztetxearen birkokapen prozesuari hasiera eman zion, eta promesetan bakarrik gelditu den Zestoako udala, eta berau zuzentzen duen EH Bilduren udal gobernuaren jarrerak. Alferrik da polizia herriko gaztea jipoitzera eta gaztetxea desalojatzera datozen egunean, elkarbizitza eta bakea bezalako hitzekin koplaka hastea. Biok zarete erantzule. Duela hilabete esan genuen bezala, udalak enegarren aldiz aukera izan du Elizarekin hitz egiteko, eta ez du egin, prentsan kontrakoa esanagatik. Bide luze honetan, garbi gelditu da udalaren borondatea hutsaren hurrengoa dela, eta gainera gezurretan ibili zaigula aurpegira. Izan ere, hasieratik bukaeraraino udalaren jarrera berbera izan da. Birkokatze proposamena mahaigainean jarri zuena bera izan zen, Elizarekin negoziazioak egingo zituela prometituz. Gazteok, gaztetxe zaharraren mugez jakitun, proposamena onartu genuen. Gazteok espazio hutsa okupatzera bultzatu gintuen, baina gero berak ez du negoziaziorako pausurik eman Elizarekin, hitzak haizeak eraman izan balitu bezala. Eta urteetan luzatu den udalaren inaktibitateak egoera honetara ekarri gaitu. 1000 euroko isun ekonomikoa eta desalojoa gainean dauzkagu. 23 egun barru, herriko gaztea jipoitzera eta gaztetxea desalojatzera etorriko dira txakurrak. Zer esan Elizagatik? Urte eta erdian erakutsi dugu gaztetxeak ekarpen sozial handia egin dezakela herrira begira. Baina Elizak nahiago du bere jabetza espekulaziorako eta finean bere botere handitzeko erabili. Gaztetxearen desalojoa eta 1000 eurotako zigorra. Hori da Elizaren benetako fedea, dirua eta boterea. Zentroko gaztetxeak denbora honetan herriko gazteon ilusioa piztu eta emaitza onak eman ditu. Elizak eta udalak proiektu hau deuseztatu nahi dute, gazte mugimenduaren aurretik jarriz, interes pribatu eta partidistak. Guk, konpromiso irmoa daukagu proiektuarekin aurrera jarraitzeko eta desalojoa gelditzeko. Horregatik, hilaren 19an, herriko gazteoi gaztetxe aurrean elkartzera deitzen zaituztegu, gaztetxea defendatzeko eta desalojoa gelditzeko. Guztion indarra behar dugu. Batu borrokara, gaztetxea defendatu, desalojoa gelditu.